estereotipoak saihesten dituen zinema alternatiboa. Horrela definitzen dute mugarik gabeko kideek, beraiek antolatu duten Zurevision zine eta kooperazio emanaldia. Une honetan Leioan dago 9 pelikulekin. Zurevision Social Vision da mugarik gabek aurrera ematen duen zine emanaldi bat, kooperazioko zine emanaldi bat. Badarogu hau aurrera ematen urte batzuk, eta herrietan, Bizkaiko herrietan badaragu 6 urte hau aurrera ematen. Hiriburuan Bilbon badaragu 14-15 urte, eta urte bakoitzean gai bati inguruan egiten dugu, baina beti ere kooperazioarekin harremana duten gaiekin. Aurten herri indigenen inguruko gaia da, Bizkaiko herrietan egiten dugu, Durangon egin dugu jada, Leioan, Muskizen, Trapagan eta Sestan. Eta orain Leioako hasiko dugu. Eta hasieran egiten da gure spot lehiaketaren 3 spot ematen dira, eta gero egiten dira proiekzioak. 3-4 proiekzio egunero, eta azkenengo egunean hitzaldi batekin hitz egiten dugu saioa. Zine proiekzio hauen helburua da ematea edo ikustaraztea zein den kasu honetan herri indigenen egoera edo beste herri batzuen egoera, baina ikustaraztea eurek ematen duten ikuspegia, ez hemengo edo hemendik ematen dugun ikuspegia. Orduan horri lotuta badaukagu harremana Amerika Latinako edo Ertamerikako herri batzuekin, han lan egiten duten elkarte batzuekin eta zinemaren bidez edo dokumentalen bidez euren ikuspegia eta euren aldarrikapenak grabatzen dituzten elkarte batzuekin. Orduan, euren pelikulak hartu eta hona ekarri genituen ikusten genuelako dela egoera kontatzeko beste modu bat. Filme honek daukatena, bereziki daukatena da, alde batetik egoerak aztertzen dituztela, bakoitzak bizi dituzten herri bakoitzak edo herri bateko talde bakoitzak bizi dituzten egoerak aztertzen dituztela, eta aldarrikapenak ezagutarazten digutela. Eta ez direla, normalean zine komertzialetan egoten diren filmeak edo dokumentalak, ez da telebistan normalean ikusten ditugun dokumentalak. Ez dira hona heltzen, normalean aldarrikatzen dituzten egoerak ez direlako mahai gainean dauden egoerak, baina azkenean eragin handia dute, eta orduan ikusten dugu oso garrantzitsua dela. नहीं एक बाजू कह के हम बिजली देवांगा तो हमको चाहते तो मारा गन दूसरा ना का बिजली दे ये किने किताब में छे इंग्लिश में छे कि हिंदी में छे कि मराठी में छे कि केगा में छे कि अभी अपन 10 लोग बैठे इनका मान ढाकड़ो न सोनक पानी देऊ. Herri indigenen gaia jorratuko dugu, baina bereziki landu nahi ditugun gaiak edo jorratuko diren gaiak izango dira herri indigenetan emakumeen egoera, emakumeek ere dituzten aldarrikapenak edo lortu dituzten prozesuak eta bat, gero immigrazioaren inguruko gaia bai landuko da, zelan herrietatik hirietako prozesu horrek zelan eragina duen familietan eta zelan eragina duen bizimoduan. Eta lurraren garrantzia, bai lurrarekin daukagun lotura edo nola apurtzen ari garen eta natura nola beste material edo gauza baten moduan erabiltzen dugun eta gure bizitzeko lekua eta hori nola errespetatu behar den. Ikusten ez diren gaiak edo ikusi nahi ez ditugun gaiak mahai gainean jartzea eta horren aurrean hausnarketa edo eztabaidak sortzea, ez? Behintzat edo eskurago egotea. Ze askotan igual ez daukagu beste modu bat gai horren inguruan ezer ezagutzeko edo hori ez dagoelako komunikabide nagusietan ez delako ematen. Orduan horregaitik nahi dugu hurbildu eta guretzako oso garrantzitsua dena da ez dugula guk kontatzen, baizik eta
arazoa eta alternatibak proposatzen dituztenak kontatzen dutena. Guk uste dugu, bai Bizkaian edo Euskal Herrian gai hauek ez direla izaten normalean oso ezagunak, eta zine proiektzio hauetara hurbiltzen den jende askotan pixkat sentsibilizatuta dagoen jendea izaten dela, baina beti ere badago jende berria edo interesa sortzen da eta jende berria etortzen da. Orduan, egon badago jende kopuru bat gaiaren inguran ardura duena, baina oraindik oso gutxi gara edo dira gai askotan ez dakigunak eta jakin behar dugun. Uporlak जायचे निहारत्र जायचे जीवडे मिस्कुलावरी Gure ustez zinema da azken batean beste igual instrumentu edo modu bat gauzak ezagutzera emateko, ez dakit egokiena edo, baina egokia bada. Eta beste alde batetik zinemaren bidez lortzen dena da ez bakarrik ezagutzera ematea baizik eta nola zuk erabiltzen duzu zuk aldarrikapenak egiteko, ez? Ikusten dugu dela nahi duzuna adierazteko beste instrumentu bat. Ez bakarrik besteak ezagutzeko, baizik eta zuk ere aldarrikapenak egiteko. Normalean, jende askok ez dauka hitzaldiak emateko aukerak, liburuak idazteko aukerak edo horrelakoak egiteko aukerak. Zinea beste aukera bada. Eta gaur egun internetarekin eta berrezago heltzen dira gauza hauek ere bai. Indigenen egoera azken batean da herri asko dira, ez da herri bakarra, euren kultura eta biziera propia daukate, beste biziera asko modu batean, baina ez die gusten edo ez zaie usten edo estatuak ez die usten, bakoitzak ikuste esan nahi duen moduan, euren bizitza nahi duten moduan aurrera ematen. Eta ez zaie usten, bai ekonomikoki, bai kulturalki, bai politikoki, eta orduan hori aurrera eramateko aldarrikapenak egite dituzte eta borroka handia daukate. Euskal Herriarekiko oso egoera desberdina da, daukaten aldarrikapenak zeharo desberdina dira eta bai, kultura propioa daukagu bertan, baina ezin daiteke igual parametro berdinetan neurtu, ez? Desberdina da, bi gai desberdin dira eta bi egoera desberdin. Hemen herri txiki batean ari gara hizketan, han herri txiki asko, gauza komun asko dituzte, baina gauza desberdin asko, gero estatu desberdinetan daude herri asko eta oso desberdina da ez. Pelikula komertzialek horrela diren heinean ezin dute beti nahi dutena esan edo egin. Eta pelikula komertzialek ez dute dirurik izango, ez dituzte argi bereziak edo efektu bereziak izango, baina nahi dutena esan dezakete edo aldarrikatu. Azken batean askotan oso diru gutxirekin egiten dira, kamera bat eskuan izan da eta ezer gehiago. Eta garrantzitsuena da pelikula hauena da ideiak isladatzea. Ez da hori dirua izatea edo ez, eta ideia horiek ahalik eta gehien helaraztea. Baina horrekin ez dago taburik,
ez zentzurarik, nahi dutena konta dezakete. Ez dutenez diru publikori jasotzen, kontatzen duten nahi dutena. Eta ez daukate hori, zentzurarik edo isildu beharrik gai polemikoetan eta bar. Bai gertadaki altzaiena da, gero ezin dutela dozein lekutan emititu edo eman edo horretarako arazoak askotan egoten dira. Baina ez dira politikoki isilduko. Definitivamente no van a poder arrancar las entrañas de lo que somos los indígenas.